Egunon guztioi, ongi etorriak Segure Irratira, goizterokoa saioan zaudete, 89.2 eta 103.8 Tolosaldean bazaudete, eta 3bikoitza.segureirratia.eusen online eta zuzenean entzuteko aukera. Gaurkoan otsaiako 20 ditu, osteguna dugu goizeko 10 eta 10 minutu ditugu, eta eguerdiko ordu batak arte zuzenean izango gara zuekin, eta gonbidatuak ere izango ditugu. Segituan sustatuko lagunak izango ditugu. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak lantzen dituzte, partekatzen dituzte sustatu.eusen, horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Eta, albiste gehiago bigarren orduan eta hirugarren orduan Olatz Etxeberria zuekin izango da, Joxelanda berreskuratu, eta gaurkoan loratuz zentrotikan Anabel izango dugu gurean. Aurkezpenak eginda. Bagoaz, asteragoaz eta esan bezala sustatuko lagunak prest. Aste hauetan, pixkan lehentxego izango ditugu gurean. Eta, bagoaz, ongi etorri amatera, Luistxo hori. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Ondo. Oraindik albeste pare bat astetan ere kokapen eta ordutegi honekin egingo dugu. Hori da. Baino zita izango dugu, esan bezala, eta... Beti gertatzen dira gauzak. Eta azken... Aste honetan ere izan ditugu. A ber, nondik ibiliko gara, Luistxo? Ez dakit, albiste honak edo txarrak, edo ez dakiguna. Txarrekin... Gertatutako gauza bat. Egunean behin jokoan erabiltzaile batzuek eduki zuten errorea, eta gainerako konexio arazoak gontzian, orain dela 10 bat egun edo, hegoaldeko interneteko erabiltzaile askori gertatu zitzaien. Egunean behin egin kasuan, partidari gabe geratu ziren jokalari asko, eta beste asko jokatzen zuten, baina ez zuten irudi bat bera ere ikusten. Galdera grafiko guztiak desagertuta. Hau sustatu egiten dugun enpresakeko desintasek kudeatzen du joko hau, eta kasuak iristen ziren, aproba batzuetan erabiltzaile batzuk ondo zebiltzan, beste batzuk irudirik gabe, misterio moduko bat zegoen, konponbide tekniko bat topatu genuen, zerbitzaileetatik argazkiak ez zirala jeisten, baina batzuei, eta zerbitzari horietako aldaketa bat edo egin zuten teknikariek jokoa irauntzezan. Eta zergatik zerbitzari horiek failatzen zioten batzuei, printzipioz ez genekien, baina gero ikusi da. Eta izan da futbola. Bagoaz pixkate elkarketa hori edo pixkata aztertzera. La Liga. Da egunean behin futbolera. Zergatik agertu da, desagertu dira xaguaren laberintoak egunean behin jokotik. La Liga izeneko erakunde bat dago, antolatzen ditu Espainiako gizonezkoen eta emakumezkoen liga, eta lehen maila, bigarren maila, bakoitzak izen badauka, sponsor batena gaur egun. Baina, diru ematen duena da gizonezkoena, eta, hau, futbol zaletu asko, gaztetxo gehiene badakite, partidu horiek beti pagokoak dira, kenduta, edo beste, astelenetan euskal partiduren bat ematen duela. Hori da, baina bestela, ordain. Ebek, denboraldi honetan, baina gainerakoan, pagatu behar da, gainera, egunero daude, dialetik astelenera, ordu berdinean 3 edo 4. Jarraitzen duetenak askok, baukiko dute Movistar, zer dakit nun saltzen dan, baina beste askok, sistema piratak erabiltzen dituzte. Hala da, bai. Institutuetan badakite. Nik ez dakit. Baina, orduan, partidu importanteren pare bat zeuden, asteburu baten, eta gero Champions partidu bat ere bat zeon Real Madrilekin zerbait, 2 egunetan edo gertatu zan hau. Champions ez da la ligarena, baina, sartu ziren horre ere. Orduan, la ligak agindu zuen, zerbitzu pirata hori datorren
interneteko zerbitzua itxi. Eta Vale. agindu hori eman zion, telefono, konektibitate enpresei. Vale. Eta Movistar, O2 izeneko bat, eta Digi, oso inteligentena omen den Azkarra horiek, dela, kaso entzioten, eta moztu zuten, hortik zetorren guztia. Eta itxura batean, filtro hori gabe. Bai, dana, makina horiek estatu batuetak ez dakit nongo zerbitzukoak, danak moztu. Eta honek, hortikan, zerbitzuak, irudiak, GitHub izeneko softwarean oso importantea den biltegi bat, nun softwarea eguneratzeko eta egunean eukitzeko eta kontrolatzeko erabiltzen dena, hori ere moztuta geratu zitzaien askori. Eta egunean behinen kasuan, Espainian 160.000 zerbitzuk erabiltzen omen dute delako atzeko zerbitzu hori, ez dut izena bere izena esan, baina Cloudflare du izena. Bueno. Eta egunean behinek dauzka han, edo ukiditu, argazkiak, hola, katxeatuta eta gordeta, argazki horiek, azkar funtzionatzeko. Telefonoan ikusten dugu, baina gauza bat dator hemendik, beste dator handik, eta, bueno, ondo antolatuta dago, holakoarek egiten ez badigute. Eta, orduan, hori gabe, eta hori irakurri genuen albistetan, kaldera batzuk zuzendu genituen kexa zer duzutenei, eta bai, nik Movistar daukat, bai, nik Digi daukat, nik bai, O2 daukat. Eta horiek ziren. Eta nola da posible? Nola da posible? Batek esatea besteari, moztu enpresa batek Coca-Cola esatea uinak kontrolatzen dituenari moztu segure irratia. Hau, posible da Espainian? Bai. Ba, ikusten duzu baietz. Posible da. Hau, atzera ez gaun kontatu, baina gero irakurri dut gauza oso arraro bat, eta da, telefonika erakundeak jarri ziren salaketa bat, orain dela 3 urte, bere zerbitzu hauei. Movistar, eta epaile batuek ontzat eman zuen, eta orduan, zuek zerbitzuok permititzen dituzue alako konexio piratak, eta orduan, telefonikak esaten dizuenean, moztu hau, moztu egin behar duzue. Eta agindu horrek balio du, epaile batek, edo juzgau batek, edo norbait sinatu zuen, eta agindu horrek balio du, betirako, kasu guztietarako itxule baten. Eta bitxia da, telefonika da besteen jabe. Hau da, telefonikak egin zuen bere buruaren kontrako agindu bat, epaile batek sinatu, gero mozketa hauek egiteko, futbolaren mesedetan. Ze interneteko erabiltzaileek, batzuk Movistarrekoek, batzuk pirateatuko dute futbola, euren pagatzen duten, euren trafikotik, baina beste batzuek egunean behin jokatzen dute, beste batzuek softwarea zertzen dute, eta beste batzuek nik zer dakit, ze jasotzen duten Cloudflaretik, gauza baliozkoak izan daitezkenak. Norbaitek jartzen zuen adibide bat, pentsa zure telefona dagoela konektauta, zerbitzu mediku hoietako bat, zure glukosa bera doa, eta aitarena, eta orduan abisu eman behar diozu, eta olako zerbitzuak daude, baina gehiago, batek erabiliko balu bere konexioetarako Cloudflare, futbolagatik, La Ligak agintzen du, Movistarrek bete, eta konexiori gabe, epaile bat, lotagarria. Ba, egia da, baiet. Arritzekoa. Eta azken albistea da... Zenolako indarra, zenolako boterea, gure gailuetan nahi dutena. Titularra nik jarri nion, handiki batek, beste handiki bati agindu, eta egunean behin argazkirik gabe, ze handiki batzuk dira. Hori da, hala da. Internetera dedikatzen garen, enpresa eta profesional, komunikazioa dedikatzen garen, enpresa eta profesional gehienen ondoan, dira monstruo batzuk. Dira hemengo Espainiako Musk eta Zuckerberg, eta txura danez, nahi duten egiten dute, Trumpekin besteek egiten duten bezala.
Orduan, azkenengo pelikula honen azkenengo kapitulua da, Claude Farek Espainian demanda bat jarri duela, zer da hau, orain dela 2 urteko papel bategatik legala dan La Ligak moztea Zerbitzu guztiak. gure bezeroen zehaz, Claude Farek guk pagatu egiten diogu. Argazki horiek horreukitzeagatik, beste date pagatzen dio, sistema hori glukosaren kontrolarena, hipotetikoa da, baina horrek ere pagatzen dio, bueno, pues, erabilpen legitimoagatik pagatzen diogu, eta gero gu horrekin zerbitzu, bueno, en fin, erabilpen legal kontratupekoak mozten ditu futbolak, eta orduan, futbol zaleekin oso asarre gaudela. Bueno, eta gehienak ez direla ontaz arduratzen. Esan ontaz enteratu gara, egunean behinean izan duen eragilegatik. Abisu publikorik gabe eta hola izan zen. Movistarrek intzidentzia tekniko bat dago, delako mezu bat zabaldu zuen, bere erabiltzaile asko kejatzen zianean, ez, egunean behin Espainiako esparroa, hemengo batzuek erabiltziko dute, beste batzuk, zer gertatzen da, intzidentzia teknikoak eurak eragindakoa. Claro, hori da. Baina ez dutela kontatzen. Eurak eragindakoa, eta... Bai, eta hau ez da agertzen telebistetan, eta hola, ze horiek anunciatzen dira, eta gainera, futbola, edo La Liga, edo Movistar, kiebraren hartzean baleude, pirata horiengatik, ez da, hain zuzen ere, futbolaren pirateoak futbola puzten du, gehiago. Hala da. Eta lehen mailan pagatzen dira soldata batzuk, eta presidenteak eta klubak bizi dira dirutan, itxura batean, eta negozio paralelotan, hola, orduan, gehiago ematen dola, beraientzat enpresa bezala dirua galtzen ari direla. Hoi da, listo. Ez du zentzurik, ez dira ari dirua galtzen. Ari dira dirua iragazten harrika. Bai, hori da. Bueno, potente hasi gara, loiztxo? Bai, bueno, gora berak. Potente jarraituko dugu. Hau ere, espero ez genuen anguelo botetik agertu den albiste bat, Euskal interneteko erabiltzaile batzuei eragin diena. Bueno, batzuk ere geratuko zira futbol piratari gabe. Hori da. Eta beste mila zerbitzu, ez dakizkigunak, zein honetan utxe egin zieten erabiltzailei. Hori da. Bueno, eta zein da hurrengo albistea, Luiztxo? Bueno, piratekin jarraituko dugu. Bai. Joan den ostegun arratzaldean edo ostiralean, zuzeneko hau egin eta hurrengo albistea horretatzen sustaturako atera genuen Don Torrent izeneko zerbitzu batena. Bueno, aurreko asteburuan izan zian Goya sariak eta bi aste lehenago Feroz sariak dirala. Feroz sarietan Espainiako telebista eta zinea saritzen da, eta goietan Espainiako zinea, eta horrekin batera euskal produkzioak bai esaten dute, eta batzuk egon ziren, euskarazko lanen bat egon gozan laburketan, baina beno. Eta, bueno, hori pirateatzeko alguku batzuk. Bueno. Permitituko bazaigu. Eta Don Torrent da Espainiako eduki audiovisuala lortzeko. Zintzoa izan nahi baduzu, eta arpidetu Netflix, Movistar, HBO, Disney Plus, eta beste pare bat zerbitzutara, diru asko daukazulako, legalki ikusi ditzakezu modako telebista, telesail eta pelikulak. Eta, baina, bueno, nahi baduzu tarteka zerbait modan jarri dala, ikusi, Espainiako pelikula onena exaekuo bada izan zen, Gipuzkoan kokatutako historio bat, Euskal Herriaren historia
zer ikusia dukana, benetako gertakarietan oinarritua nonbait, la infiltrada ikusi nahi baduzu, pagatu gabe delako plataforman dagoena, edo pasatu baldin badaia da zinetatik, erabili dezakezu Dontorrent. Vale. Kontua da, Dontorrenten ezaugarrietako bat da, esplikatu genuen artikuluan, eta jartzen genuen, bere helbidea zela, joan den astean, esango dut, dontorrent.games. Vale. Dontorrent.games. Hortzegoen Dontorrent, joan den ostiralean. Vale. Bueno, bi aldiz aldatu du ja helbidez. Ostras. Izan da, igendetik, dontorrent.tube. Vale. Eta eren egun berriro aldatu zuten dontorrent.trade. Bueno. Zer esan nahi da hori? Hau da. Detektatzen dituzte eta agindu ematen dute desaktibatu menu hau. Baina gaur egunean lehen orain dela 15 urte, .com, .net zeuden, eta gero onjala mar, zabaldu zian gauza haue, .eus gorakada horretan, baina beste, gauza mordo bat dago. Trade, games, nizek dakit, mordo bat. Eta beti hartzen dute, erosten dute, nizek dakit, propaganda bidez eta dirua ateako dute, ez dizute kobratzen pelikulak jeisteagatik, baina gertzen dira anuntzio batzuk, eta leku piratetan anuntziak askotan dira desatxe eginako la pornoa, eta postuak, eta... X txiki batekin, nola. Honetan, anuntzio batzuk badaude, baina ez dira sarkorrak, eta nik ez dakit guztiz legalak kutsukunak diren, baina ez behintzat, biztara desatzeak dira, ez da gertzen pornorik, eta, bueno, batxean, hili zaitezke. Eta ez bestela, aldamenetik guztiz, badizu norbait, bizitatzen ari zehala, alako pirateo leku batzuetan, izaten da. Nik zer dakit nun. Bueno, Dontorrent horrez dabil, baina ibiltzen dira domeinua aldatzen, eta orduan Dontorrent jarraitzeko modua da Telegram kanalera harpidetzea. Aha, begira. Eta orduan hor daukatek, Telegram kanal bat, eta hor esaten dizute. Honek funtzionatzea hori utzi dio, orain beste honetan gaude. Eta apatutan 15 egun aguantatzen dute, aste honetan bi aldaketa jada, eta hortxe. Eta, bueno, pelikula geisteko, pelikulak daude bikoiztuta, nazioarteko edukiare badago, baina espainolera bikoiztuta, beti, esango nuke. Batzuetan audio katalan euskalduna topatu dut, baina, bueno, eduki gutxi batzuetan. Eta geizten da BitTorrent izeneko sistema batekin dela deskarga harinak egiteko sistema bat, oso ondo dabilena. Orduan, kontatu didate. Bai, bueno, nik erabiltzen dute. Bai. Ilo nazatela. Ialde ezala la liga, Movistarreko komerzial bat, legea diren. Movistar seguro ere dagoela honen atzean, ze pelikula gehienak Movistarren daude, bere. Bueno, ez pentsa. Movistarren eduki asko dago, baina, bueno, hor, plataforma desente daude, Espainiako edukia egiten eta eskaintzen. Eta, bueno, nahi logiko editzen zait, kanal hauek moztu nahi izatea. Domeinua debekatu delako zerbitzu bati, bueno, pues, zerbitzu horri egiten dio kalte, ez beste inori. Bere erabiltzaileak, bueno, badakigu ez dago ez dela oso legala, eta, bueno, beste maila bateko kontua da. Baina hau zein modutan demostratzen du, bueno, pirateo delakoa dela gaur egungo kontsumo ohitura arrunt bat, iruditzen zait, eta hala ere industriek funtzionatzen dutela. Bai. Zinea ekoizten da. Aktore lehen maila batetik bera, egia esan, aktore eta profesional askok subsistentzia soldatetan daudela, eta Euskal Herrian ere bai, lanartea elkarteak eta, bueno, euskarazko kulturako eragileen buruzko datuak eta bildu izaten denean. Hori ere agerian geratu da, baina, bueno,
Ez dut uste pirateariagatik denik, baizik eta segurazki beste faktore batzuk egon Bai, daitezke. agian ez dela eman zan, ez? Iritsi zanen musikaren industrian adibidez eman zanen interneteko jetxialdiak, doakoak eta hori dana, hor bai eman zan Bai, irrixi bat, industriak aurkitu zuen eredu bat, eta da streamingarena, hori da. Spotify bat, Eraldaketa bat ekarri baina zuen. horrek ere ez du konpondu artistek kobratzen duten emisiriarena kenduta izar handiek, ezta? Hori da. Bai, bai. Bueno, Eta, bueno, oraindik musikaren lortu daiteke internetetik, erakutsiko dizut beste bat. Iritsi dira gure 20 minutuak, bi albistekin bakarrik, baina, bueno, pustu saltza pixkat bat zeukatela, bai, eta beste bai. batzuk ere gertatu dira astean, baina, bueno, hurrengo asterako ere gauza gehiago okiko ditugu. Gordeko ditugu orduan. Oso ondo, Luisio. Hauxe aipatuta, informazio gehiago, albiste gehiago sustatu.eusen, zuek domeinua .eus. Behin Oraindik ez aldatu dizue .com.eusera, aitzindari izan ginen dela 10 urte pasatxo, igaz bete ziren urte horiek, bai. eta, bueno, Momentuz, batzutan hauetaz hitz egiten dugu, baina norbait inok ez digu izteko agindurik bidali oraindik. bidali. Oso ondo, Luisio, esan bezala, mila esker, eta hurrengora arte, esango dizugu. Agur. Aio.